Gaur errogu bigarren saioa Alvaro Rivierarekin, komunikazio familiaren pixka bat arituko gara, bideratuko dugu. Galderak eduzti momentu egin daitezke, baina galderak iteko grabatzen dira saioa ere, orduan agurtzen mikrofono izango du, eta mikrofonetik esez, bale? Guapo dien dozintzik jartzeko. Beste gabe jarroaren nago du saioa, bale? Eskuatxa eta Nikola bat. Entzuten da? Bai. Bueno, arratsaldeon. Bueno, bai, hori, gaur erituko gara, komunikazioaz, ez? Nolako komunikazioa dugun seme-alabekin, eta nola indartu, ez? Komunikazio hori, nola bideratu. Eta horregatik, edoze momentuetan nahi baduzu ez, nik hemen badukat, guraso batzuk egitako lana, ez? Eta, nik kontuan hartu dut, ez, hemen planteatuko gaiak. Eta, ni saiatuko naiz, horien arabera, pixkat azaltzen nola ulertzen dudan, komunikazioa. Hasiko naiz pixkat ikusten nondik hasten da komunikazioa familian, komunikazioaren sustraiak, azken finean, hori leheneko, eta gero ja, hasiko gara ikusten, 3-8 urteko umeekin komunikazio hori nola bideratu dezakegu familia barruan. Eta noski, zuen nahi duzuenean, azken finean, gai guzti hauek eztabaidagarriak dira. Beti esaten denik, ez dago egia osoa, ez dago egia bakarra, orduan, partekatu dezakegu denon artean dugun ikuspegia horren inguruan, dituzuen esperientziak, eta bar. Orduan, lehenengo hasiko naiz pixkat komunikazioaren sustraiei buruz, zerbait komentatzen. Orduan, komunikazioaz aritzen baldin bagara, hitz egin behar dugu harremanetaz. Azken finean, komunikatzea da harremana eduki. Horregatik, importantena da, nolako harremanak sortzen ditugu gure familian, gure seme-alabekin. Eta hau badator ja jaiotzen direnetik. Berez, komunikazioaren sustraiak hasieratik badaude hortxe. Horregatik, lehenengo faktore bat komunikazioan oso importantea izango da, umea edo aurra zaintzen duten helduak nola gaude. Hori da lehenengoa. Hau da, nahiko ondo gaude komunikatzeko prest gure seme-alabekin, edo dugualako bizitza ez gaudela ere komunikatzeko gehiegi gure seme-alabekin, eta bar. Orduan lehenengo gauza beti izango da nola gaude gure aurrei entzuteko eta gure aurrekin komunikatzeko. Hori da beti lehenengo faktorea. Beste faktorea noski da aurra, baina azken finean nik esango nuke ez dugula ardura handiena honetan. Azken finean aurrak daude, beraien bizitzan daude. Beraiek ez dira arduratu behar hortaz. Gu gara arduratu behar garena familian dagoen komunikazioaz. Beraiek nolala erantzungo dute segun zer jasotzen duten. Horregatik hasiera batean zer da importantea, noski ume bat jaiotzen denean da sentitzea bere burua onartuta, jasota, maitatuta. Hau da, bera zaintzen duen heldua nolala entzuten diola. Hau da, komunikazioa sortzeko familia lehenengo puntua eta abia puntua izango da helduak entzuten diola umeari. Lehenengo da entzutea umeari. Haur batek sentitzen badu helduak entzuten diola, nolala, aukera handiagoa du berak gero ere entzuteko helduari. Hau da, sortzeko komunikazio giro bat. Zer esan nahi du entzutea umeari? Ikusi zen olako umea dugun, eta umea jaiotzen dira desberdinak. Ordan, lehenengo zak kontuan hartu beharko dut, jaio den umea, nire aurrean daukadan umea, eta ez ni nahiko nuken umea. Askotan gertatzen zaigu nahiko genukela, alako ume bat. Igual familia batean nahiko genuke ume lasaia edukitzea. Eta justu jaiotzen da ume urduria. Eta guen peinatzen gara lasaia izaten. Beste batean aldrebez, nahiko genuke oso bizia izatea eta zaz. Alako potolaito bat, eta ordan gu nahi dugu lehen bailen bihurtzea gure umea, gu nahiko genuken bezala. Gero adinarekin gertatzen zaigu. Edo batzuk nahiko zuten, ikutitza hor kirolaria, beste batzuk adimen handikoa, beste batzuk ez dakizen. Orduan, lehenengo gauza da, nola ez ezarri gure aurrari gu nahiko genukena. Ez tapatu gure umea gu nahiko genuken horrekin. Baizik eta entzun, eta bai noski guk eragin dezakegu da, nik bali baukaz aletasun bat, gustatzen kirola, gustatzen nia, ez dakizen, partekatuko dut hori nire seme-alabekin, noski bai ez polita da, nire zaletasuna dira,
Eta ni, bueno, saiatuko naiz beraien zaletasuna ere izaten, baina ez hartzen, hau da, erakutsi, partekatu beraiekin, eta gero beraiek, denboraekin, erabakiko dute, ez? Ea ere, bere zaletasuna den, ala ez, hau da, ez dute bizi behar, premia bat bezala edo behar bat bezala. Hau da, niri ere gustatu behar zait. Bestela nire helduek ez naute maiteko. Hau da, nire helduek maitatzeko ni egin behar dut horrela. Bestela ez zaie gustatuko. Bai, da nola saiatu ez transmititzen alako inposaketa. Hori importantea da. Bai, erakutsi, bai partekatu, bai eragin, baina aurra jakin behar du, bai, bueno, hau gustatzen zaien helduei, baina nik aukera daukat beste zerbait aukeratzen. Nik uste dut hori oso importantea da, ez horreka hori, ez inposatzea, umea sentitzea, ez dula, derrigorrez, izan behar ez dakit nola, sentitzeko, maiteko dugula aurra. Bai, alako txantain afektibo bat, nola ala. Hori izango litzateke oso importantea. Orduan, da, jaiotzen denetik, umea sentitu behar du, helduak kontuan hartzen dula, bera, nola den bera. Eta heldua abiatzen dela, bera den horretatik. Bai? Ja, duzu, itzultiko, bai? Ez, beste norai dago, edo ja nire duzue? Bai, bai. Bueno, orduan, komunikazioa oso importantea da entzun, bai? Eta gero, entzuten duzun horren arabera, erantzun. Hau da, erantzuten duzuna, zer ikusirik eduki behar du, entzun duzun horrekin, jaso duzun horrekin. Hau da, ez da, umeak adierazten du zerbait, eta nik erantzuten dio nirea. Ez du kontuan hartzen, zer esan dian umea, bezik eta nik jain posatzen diot, nire erantzun hori. Nik erantzun, ez diot erantzuten, esaten diot. Bera esaten du zerbait, eta paraleloki nik esaten diot beste zerbait. Ez duna zer ikusirik esan duenarekin. Bai, benetako komunikazioan kontuan hartu behar dugu beti besteak adierazten duena. Eta orduan, erantzuten diogu horren arabera. Ez du esan nahi, derrigorrez, erantzungo diogula bera nahi duena. Ez da hori, baina bai, kontuan hartuko dugula adierazi duena. Bai, hau ere importantea da. Hau da, aurrek adierazten duten guztia ez dugu derrigorrez bete behar gu. Baina bai kontuan hartu. Nik uste dut hau dela, esan di importante bat. Kontuan hartu aurrak adierazten duena, aurrak adierazten diguna. Eta horren arabera gure erantzuna eman. Eta hemen oso importantea da, benetako komunikazioa aurrera eramateko, aurra pixkanaka ere bai, erantzun beharko digu guk esan dugunaren arabera. Hau ere importantea da, hau da, benetako komunikazioa bi norabide ditu, beti. Nik esaten dizut, zuk erantzuten didazu, nik entzuten dizut ere bai. Biok elkarri entzuten diogu. Ez da bakarrik ere helduek entzun aurrari, ez, aurrak ere pixkanaka garatu behar du ere entzuteko gaitasun hori. Azkeneko garaiontan batzuetan ikusten ari gara aur batzuk denbora adierazten ari direna beraiek, berea. Baina gero beraiek ez diot entzuten helduari. Bakarri nahi dute beraiena aurre atera. Eta hori ere ez da komunikazioa. Aurre ere pixkanaka hasi behar da, batez ere 3-4 urtetatik aurrera, hasi behar da kontuan hartzen bestearena ere bai, hori da sozializazioa, hori da komunikatzea. Hau da ez da bakarrik nik nahi dudana, baizik eta adostu beste batekin, nola da, zer egin daiteken, eta agian ez da zehar hori nahi dudana, igual bai, igual ez, igual zati bat bai, igual zati bat ez. Bai, bueno, garai hontan, oraingo gurasoek baduzue zailtasun handi bat, oztopo handi bat, eta da teknologia. Makinitak, mugikorrak, tabletak, eta daude aparagailu guzti horiek. Zergatik esaten dut hori dela oztopo edo arazo bat komunikazioan. Badaude arrisku batzuk komunikazioa ondatzeko edo oztopatzeko. Bata da, izatea oso autoritarioak. Hau da, ez entzun aurrari, baizik eta aurrari esan, egingo duzu nik esaten dudana, nik esaten dudalako. Hori da, beste garai bateko hezkuntza, autoritarismoa. Eta hor ez dago benetako komunikazioa, hor helduak esaten dio aurrari, norabide bakarra dago iaia. Ez du entzuten helduak zer gertatzen zaion aurrari,
beraia badaki zer dago ondo, zer dago gaizki, nola egiten dien gozak, eta horra bakarrik jarraitu behar du helduak esaten duna. Ez hori da, lehenoko hezkuntza. Bai, hor dago arrisku bat, eta da, hori, bakarrik ikastea obeditzen, nola ala. Eta hor normalean dode bi estremo, edo obeditu, edo zeharo kontra egin, ez? Eta orduan, kriston, agresibitatea sortu, errepresio horren kontra. Bai, beste arrisku bat da sedukzioa. Hau da, saiatu beti lortzen aurrak egitea gauzak sedukzioaren bitartez. Bueno, guazen mendik, engainatu, ez hitz egiteko argi aurrarekin. Ez esateko adibidez, ez argi, hor batik, beti da, pues ez dakit, parkean dago, eta jajun behar dugu etxera, eta badaki guazerretuko dala, orduan ez azerretzeko, begira, bueno, guazen, bagoaz, ez du nahi, bida, bera, jungo gara kali horretatik, dagoela eskaparate poli bat, ez dakit zer, ikusiko dugu ez dakit zer txakurra, eta, bueno, lortzen dugu aurra jutea etxera, ez? Baina nola da, aurra inoiz ez da jabetzen gertatu danaz, ez da jabetu jundala parketik, ez dakiz zer, bezik eta sedukzioaren bitartez egiten duguna da, engainatu nola da. Kontuz ere sedukzioarekin. Eguztun batzutan, interesgarria da, gauzak argi izan. Hau bukatu da, joan behar dugu, eta, bueno, aukera bada zua zerretzea. Baina, bueno, hori da bizitza. Eta honekin, esan nahi duena da komunikazioa. Komunikazioa esan dut leheno harremana dela. Bai? Eta harremanetan dago denetatik. Momentu honak, momentu txarrak, momentu gozoak, momentu atseginak, haserreak, dena egon behar da. Gizakiok baditugu emozio guzti horiek, eta gure harremanak osatu behar ditugu emozio guzti horiekin. Ez ditugu baztertu behar batzuk edo beste batzuk. Horregatik nahi badugu benetako komunikazioa aurre egin behar diego egoera guztiei. Ez dugu engainatu behar, aurra ez dugu seduzitu behar. Bueno, pues bizi behar dugu tokatzen dana. Gozoa denean eta atsegina denean primeran, eta tokatzen dunean pixkat konfrontazioa, pues konfrontatu, errespetuz, eta baina bai, kapazak izan ere aurre egiten haserrei. Zen horrela egingo duguna izango da aberastu eta sendotu gure komunikazioa. Zen zer da importantena. Naiz eta zerretu, naiz eta batzutan ez adostasunean egon, elkar maite dugu. Hau da, gure elkar maitasun hori ez da galtzen, ez da hausten. Hain sendoa da, posible dugula zerretzea gure artean bezenka. Eta ez egotea ados. Bai, hori da benetako komunikazio sendoa. Aurre egiten diona edozein egoerari. Badakigu gure pertsonak errespetatuko ditugula beti, maiteko ditugula beti, baina segun zer egiten duzun, hor bai, posible da. Segun zer egiten dugu, pues igual ez egotea ados, eta haserreren bat eukitzea noizbenka, edo tristek egotea, edo denetatik gerta daiteke horregatik, ez baztertu bizitza, bizi, zuen aurrekin dena. Hori importantea da. Eta nire patuen teknologia dena, segatik esaten duen arriskutsua dela teknologia. Pizkat, nik ikusi dut ez batzutan, zure aurrarekin gauza bera. Zure aurra dago egoera batean gustora, eta zu nahi duzu ja bukatzea hori, eta nahi duzu pasatzea beste egoera batera, eta badakizu ez da jola gustatuko, eta hori, eta tori, eta ematen duzu tableta, eta tabletarekin eramaten duzu nahi duzun lekura. Edo lasaitzen da, zegoen urduri, eta gero nahi duzu etxean zaude, urduritu da, dago pizka horrela, ematen diozu tablet hori, eta gero horrela gero jafaltzen du lasai, ez dakiz zer gertatzen da hor bai, lortzen duzu, aurra jarraitzea, ez nahi duzun bidetik, baina erabili duzun tresna, ez da harremanetako tresna, da kanpoko tresna bat, tresna artifizial bat. Ez zara eraikitzen ari harremana, ez zara eraikitzen ari komunikazioa. Teknologia ordezkatzen ari da komunikazioa, ordezkatzen ari da gure arteko harremana. Orduan bai, lortzen duzu, baina galtzen ari zara familian komunikazioa. Eta gero, urte gehiago dituztenean, orduan nahi dugu, hitz egin, nahi dugu, beraiekin komunikazio hori eta ez dugu sortu komunikazio horren estruktura edo oinarria. Azkenean sartu da erdian teknologia edo alako sedukzioak, eta orduan guk ez dakigu nola bideratu, edo zen bizkarra, edo zen egoera, ez ditugu baliabideak, zen horiek ez ditugu garatu,
ez ditugu landu, ez ditugu erabili gure artean, ez dugu konfiantza eduki guregan. Adibide bat jarriko nik hori komentatzen dut, nik egazkin batean eta ondoan zen hori bikote bat, ume txiki batekin, ez zen iristen 2 urtetara, eta bidai osoa pasasun pantailatxo batekin. Bain daude alako marrazki bizidunak, kolore biziekin, eta mugitzen dira poliki, hola alakoak, hola musika polit batekin, eta zeukan argia aurpegian umea. Eta bidai osoak iritsi ginen, lur hartu denun, eta karo, kendu behar zioten. Orduan, esan, zer egiten duten, bai, umearekin. Eta segin zuten, orduan janaria eman, gainera zirkatera. Orduan, konturatzen zara, azken finean, da, ez eukitzea konfiantzan ni ez naiz kapazea izango, lasaitzen nire umea, edo jasan egiten bere aserrea, itzali dugulako makinita. Zen ere, jaso behar duzu, esan, pixkata zerre, baina, zure besotan, hitz egiten, berarekin, ez dakizer, zerbait egiten, harremanetakoa, lortu, zure aurra lasaitzea. Azken finean zen, edo teknologia edo janaria. Orduan, harremana, ez zegoen, hor, gutxi, ez dut esango, egia esan gero, ez duten giro txarra, da hori, baina, esan nahi den, arrisku horiek ditugula. Erreza da, teknologia erabiltzea, erreza da, alako tresnak erabiltzea, baina hor ahultzen ari gara komunikazioa eta harremana. Eta gero beste garaian nahiko dugu eukitzea komunikazio tresna, eta ez dugu eukiko. Gainera pentsa, gero ja, amairu urtekin, orduan bai ja teknologia ja, zeharo ordezkatuko du dena. Naiz eta komunikazioa euki, kostatuko du, osea, ez badugu. Orduan, kontuan hartu ze importantea den zuek, hemen pixka planteatu da, 6 urtetatik 8 urtetarako horren gurasoak. Orduan, nola garai honetan oso importantea da. Oso importantea da sendotzea, eraikitzea, komunikazioa. Bai, 2 urtetatik 6 urtetara aurrak daude pentsamendu magikoan. Pentsamendu afektiboa, subjetiboa. Ez dute pentsatzen gu bezala. Dituzuen hori, 6, 7, 8 urtekoak horazten dira aldatzen, azten dira pentsatzen gu bezala. Pentsamendu logikoa agertzen da justu 6, 7, 8 urtetan, eta da aldaketa handia. Baina 6 urte baino lehenago aurrek ez dute pentsatzen logikarekin. Pentsatzen dute asko emozionalki, subjetiboki. Horregatik adin hauetan oso importantea da entzutea benetan gure seme-alabei kontatzen duten hori. Hau da, ez guri interesatzen zaiguna, baina beraientzako importantea dana. Eta igual guretzat da tontakeria hutsa, baina beraientzako hori da importantea. Pues ez dakit. Ez que batek kendu dit ez daki zer, eta zu, baina zer egin duzu ikastoran. A ber, zer egin duzu. Ez que bebito egin dit, eta gune dugu bera kontatzea beste hori importantea dana. Eta bera kontatzen ari da importantea dana berarentzat. Orduan, entzun gauzoiek eta garrantzia eman beraien munduari. Zen beraien mundua ez da gurea. Gure interesatzen zaiguna ez da horrei interesatzen zaiena. Orduan, entzun kaso egin, interesatu gauza horietaz. Eta beste gauza importante bat, eta hori da batez ere ja gero 6, 7, 8 urtekin aurrak hasten diela ja taldean, hasten dira laguntxoak eukitzen, partekatzen jolasak, eta lako egoerak plazan, ez dakiz zer, eta bakizue gertatzen dira goz asko berain artean. Orduan, batez ere entzun eta ez inposatu ere zuen iritziak, adibidez. Hor batek kontatzen zuen 6-7 urtekin. Pues jolasten ari ginen eta ez dakiz zeinek trampa egin dut, orduan nik ez dut jolastu, ez dakiz zer, eta ez dirate utzi jolasten, eta bar, eta hain berri ere teknologia dutzen dela, eta hain gurasoen txat horiek dituzue, ez? Eta orduan gurasoek berarazen dakizute, iaia al minuto, zer gertatzen ari dan hor taldean, ez? Eta orduan gurasoak sartzen dira aurren artean. Pues orduan, urrengoan, zuk egin behar duzu hau eta hau eta hau, eta ez badizute usten ez dakizer, zuk orduan egin hau, eta egin bestea. Eta ez dakizer, orduan esaten dio gaurrari zer egin behar duen, nola jolastu behar duen, egiten badiote ez dakizer zer egin behar duen berak, kontuz gauza horiekin berri ere, hor ez dago komunikazioa, hor dago berriro norabide bakarra. Nik esaten diot aurrari. Ez dit importa bera zer esaten ari da, nik esaten diot nerea. Pues igual, ez dakit hori, ez zairako bat ere gustatzen, ni igual txikitan gertatzen zitzaidan hori eta justu nire seme-alabari gauza bera. Ez da jo gertatuko. Orduan,
zer da benetako komunikazioa? Da beti jaso zuen aurraren emozioa edo sentimendua. Kontatzen duenean hori nola dagoen, dago triste, dago pozik, dago aserre, horri kaso egin. Nola zaude, hori gertatu zaizu, eta nola zaude, zaude aserre, zaude triste, eta bai, jaso hori, eta gero, nahi baduzue, eta ja komunikazioa badago, elkarrizketa sortzen bada, bai, zuen iritzia eman, baina ez behartu berak egiten hori. Esan, nik alakoetan egingo nuke, egin daiteke, ez daki zer, baina, bueno, zuk ikusi, gero zure erabakia hartuko duzun taldean. Bai, importantea da ez ordezkatzea horren iniziatibak, batez ere beraien arteko jolas horietan, beraien arteko egoera horietan. Bestera gizajoak juten dira gero taldera, eta, karo, gertatzen badori egin behar detori, nire aita behar edo esan dit egin behar dudala hori. Horren gizajoak, karo, agertzen da jolas hori, gertatzen da ezak zer, eta nik ez du nahi egin hori, baina, karo, gero nola kontatuko diot. Nera marido, nera hiltari, ez dudala egin. Horren, imaginatu ze konflikto. Gainera, 6, 7, 8 urtekin, horren arteko jolasetan denetatik gertatzen da. Dira egoerak oso harinak, ez? Orduan, egokitu behaztara azkar. Ezin zara jun gauza zurrun batekin, hola, jolastera. Bestera guztiek utziko zantuzte. Esan gute, pelma hau, zer nahi du, ez? Ez que jolastu behar da horrela, esan duenera eta egin behar dala, lehenengo hau, eta gero hau, bestela gaizki da gola. Bueno, fuera, ez? Fuera taldetik. Bai, orduan, utzi aurrak behin mundan, eta entzun benetan sentitzen dutenari, jaso hori, eta nahi baduzue, zuen iritzia eman, baina beti aukera eman berak ere sortzen bere soluzioa eta bere iritzia. Bai, hau bere importantea da. Eutsi, jaso, eta zuen iritzia. Partekatu. Bai, 3 urtetatik 6 urtetara, kontuan hartu, pentsamendu magiko hori dagoela, eta horrek zer esan nahi du, bitxia dala, nola pentsatzen duten. Horregatik ezin dugu espero logika bat. Ni lehenko gunean, nahi dela egun gutxi, konturatzeko nola pentsatzen duten horrek, garai hortan. 3 urteko mutiko bat, izketan ari zen bera marikin behatean nintzen ikastola batetik, eta justu, bateatzen eginen batera, eta entzun nun. Eta mutikoa kontatzen zion bera mari, jozuela beste bat bera. Eta bueno, eta jo behar, eta nintzen, izketan ari zen, baina eske bera jo nau, eta horregatik ni jo dut, baina ez dakizer, eta batean mutikoa konturatu zen, kontatzen ari zela, ez zela zeharo egia. Mutikoa esan, ni jo dut lehenengo, baina eske gero bera joko zidan. Hortan, pentsamendu hori dute, ni jo baldin badet da, eta gero bera jo nau, baina horregatik izan da, gero bera jo nau horregatik ni jo dut lehenengo. Ni banekien bestera joko nindula. Nola da, alako pentsamendua dute, hor txikiek. Horregatik, guri dagokigu benetan jasotzea, pentsamendu hori, zentzua ematea, jasotzea, eta lasai hartzea. Kasu hortan, esan desatxo raume, saiatu konpontzen gauza jo gabe, ez bilatu zein dan errudun. Askotan esaten dugu, baina zein hasi da. Ez hasi zara, edo beste hasi da. Hori ez da importantena. Importantena da nola dagoen, gertatu dana, gaizki zaude, haserretu zara. Eta beti, gure aholkuak bota ditzakegu, gure diskurtso etiko, ez? Badakizu, alakoetan gobelan, soluzionatzea gauza jo gabe, eta bar, baina beti, saiatu elkarrizketa giroa sortzen. Eta niretzat hori da importantea, hori elkarrizketa. Lehen esan dut, benetako komunikazioan bi norabide egon behar direla. Ez bata adierazten edo bestea, baizik eta biok benetan komunikatzen. Eta horrek esan nahi du elkarrizketa, giroa, elkarrizketa estruktura egon behar dela. Hau da, ez monologoak, bata eta bestea paraleloki monologo bat sortzen. Baizik eta benetan kontuan hartu bestearen gandik datorrena. Orduan, adinaren arabera, kontuan hartu, 3 urtetatik 5 urtetara, oraindik aurrak ez daude asko taldean, baina 5-6 urtetatik 8 urtetara ja bai, taldea ja indar handia hartuko du. Horregatik,
zer gertatzen zaien lagunekin izango da gai importante bat, ja, 5, 6, 7 urteko aurren bizitza. Eta horregatik horretan esaten dizuet, kontuz, adi egon, interesatu, noski, interesatu nola dagoen zuen aurra, nola sozializatzen ari den, lagunan ditun, eta bai interesa eduki, baina ez hartu gehiagi erdian. Hau da, ez saiatu behartzen zuen aurra ukitzen ez dakit nolako lagunak, ez dakit zen nolako komunikazioa sortzen lagunekin, jolasten ez dakit nola, kontuz horrekin. Bestela zer egiten dugu, kentzen diegu iniziatiba, kentzen diegu benetan gaitasuna, lagunak lortzeko eta jolasteko besteekin. Hau da, aurra jasotzen duen mezua da, nire helduek ez dute konfiantzan igan. Berai pentsatzen dute ni ez naizela kapaza lagunekin aritzeko. Horregatik esaten didate nola egin behar dudan. Desberdina da, noski, diskurso teoriko horiek, badakizu lagunekin txintxo izan, dezakizer, hori aipatu daitezke noski baietz, ez egin dezakegu gure seme-alabekin, baina ezin duguna da behartu modu zehatz batean nola egin behar duten beraien harremanetan, beraien jolasetan eta bar. Utzi espazioa horrei, ezin baditu aurren mundua. Eta orain, nik entzuten dudalako, entzuten dudanez, ematen du batzuetan gertatzen ari dela. Txat famatu horietan, batzuetan nik entzuten, guraso batzuk haserretu direlako aurrak. Eta gero beraien artean, kriston ez da bai da, aurrak eduki dutelako liskar bat. Eta horren liskarrak eta ez dira helduarena. Beste batzuk dira, ez dute gure maila, gure zentzua. Eta beste goza importante bat, ezin dugu proiektatu helduarena aurrengan. Beraien liskarra, beraien gauza, gertatzen zaizkien gauzak harremanetan, ez dute helduen harremanetako maila edo zentzua. Desberdina da. Horregatik beraien gaude 5etan haserre eta 5 erditan lagun. Orduan, sartzen bagara erdian, akabu. Zen ja beraiek igual soluzio bat bilatuko zuten, baina sartzen da heldua erdian bere soluzio horrekin, eta orduan ja blokeatzen du aurren aukera. Bai, orduan, adi egon, jakin zer gertatzen ari zaien, baina konfiantza uki. Beraiek badituzte soluzioak, badituzte baliabideak gauzak aurrera eramateko. Noski, hemen beti apartutziko dugu, badago ja egoera larri bat, edo ezak zer, baina hori dira egoera larriak daudenean, edo zerbait gertatzen denean, ja berezia. Baina hori ez badago, konfiantza uki. Eta noski, guri ez zaigu gustatuko zeharo, agian egiten duna, gure aurra eta nola egiten duten beraien artean. Baina aurren mundua ez da helduen mundua. Orduan beste funtzionamendu badu, eta jakin behar dugu ezin dugule inposatu helduarena aurren munduan. Bai? Bueno, beste gai bat planteatzen zenuten hemen zen zigorrena, eta horrela komunikazioan. Nik uste dut, horrekin komunikazioan badago gai importante bat, eta da, nola lortzen dugun gure aurrek nola da egitea gu nahi duguna batzutan. Hau da, arketik atera, bainatu, afaldu, jaso, ez dakizer, eguneroko bizitzan gertatzen dien gauza horiek. Eta zer gertatzen da gure aurrak ez duenean egiten behar dana edo guneiko genukena. Orduan zer zigortu dezakegu, adibidez, aurrak egiten badu zerbait oso desegokia edo ez zigortu. Zer suposatzen du zigorra, komunikazioan. Bueno, zigorra eta saria, gaina. Berriro ere, zigorrak eta sariek, nola da, egin dezaketen gauza bat da, berriro ere ordezkatu gure komunikazioa aurrekin. Baina, ni zigorra ez nuke erabiliko, bai ondorioak. Hori desberdina da. Zein da desberdintasuna zigorra eta ondorioaren artean? Zigorra esaten dugunean, normalean pentsatzen ari gara, mina ematea aurrari, kalte egitea aurrari. Zigorra ekartzen du hori, hau da, izorratu behar dio pixkat aurrari, zigorra, sentitu behar da gaizki zigorrarekin. Horregatik nik askotan, entzun diete guraso batzuei, imaginatu egoera bat. Hor bat, 6 urtekin, afaltzeko momentuan, afarian, hasten banajola, hasten ez dakizer, eta venga, goazen ja afaltzera, biraze berandu da, oratu behar zara, ez dakizer, eta kasorik ez, mira, horratza dauenean hor, ez baduzu bukatu afaltzen,
bukatu da afaria. Osea, que venga. Eta ez du kasorik egiten, eta egizten da ordua, venga, bukatu da. Guazen ja, garbitzera hortzak, erdakizer, eta orain nahi dut afaldu, erdakizer, ez. Ja ez, bukatu da. Esan dizut, abisatu dizut, bihar bai. Orduan, eta guraso batzuk esan duzu, bai, hori egiten den, bai, ez zailo importa. Eta zer esan nahi duzu ez zailo importa. Ez hor batek, ez bai, hori egiten diot, baina ez da, esatzen, bueno, pues afaldu gabe, eta badoa hoera lasai. Orduan, guraso horrek esaten zian. Karo, orduan, ez du balio, ondori hori, zen, karo, berari bostasola, eta karo, galdera da, zuretzat zer da importatzea horrari zigorrarena? Pues home, negar egitea, ez? Negar egiten badu, pues esan nahi du, bai, importatzea jola. Orduan, eta ez da hori. Ez dugu bilatu behar kalte edo mina ematea horrari, hau da, negar egitea aurra. Ez, ondorioekin lortu behar duguna da erakutsi aurrari bera egin duen horren balorea, hau da, desegokia dala egin duen afarian. Eta horrek ekartzen du ondorio logiko bat, koherentea dana egin duenarekin. Hau da, nola gaizki portatu zara afarian, tablet gabe, edo ez daki zer gabe. Ez da hori, da esatea, bueno, ordu bat dugu afaltzeko, jolasten baduzu denbora guztian, pues bukatzen denean ordu hori, ondorio logiko bat da, bukatu dala afaltzeko denbora, eta bagoaz. Baina ez dute egiten zuri mina emateko, ez dute egiten zu negar egiteko, egiten dut zu jasotzeko ondorio logiko bat. Eta juteko bereizte, batez ere ja, 3, 4, 6 urtetan, pixkanaka, jabetu egiten duzunaren ondorioetaz. Hau importantea da. Jabetu egiten duzunak ondorioak ekartzen ditu. Batzuk positiboak, beste batzuk negatiboak. Egiten dituzun gauza batzuk eragiten dituzte emozio positiboak, eta beste batzuk emozio negatiboak. Eta nik bakarrik jartzen dizut ispilu bat, ondorio logiko bat. Hau badaki batzutan ez da erresa, bilatzea hori, baina hemen zer izango litzateke abies importantea, eta hor komunikazioa sendotu egiten da. Hau da, imaginatu, ni jarri dizut ondorio hori. Ja ezin izan duzu bukatu afaltzen, bukatu da ordua. Berez, lortu beharko genuke gauza importante bat, eta da hor bukatzea asuntua. Hau da, ez jarretzea aser dugu. Eta gainera orain, ez dizu kontatuko ipuña gero goean, eta gero, eta abiar ikusiko dugu. Eta venga, matxakatu, aber azkenean lortzen dugu negar egitea. Orduan, ez da hori. Berez, hor, noiz nun sendotuko genuke gure komunikazioa erakusten badiogu, egin duenak ekarri dula ondorio logiko bat, baina guk ez genula nahi bina ematea. Gun nahi dugu justu adrebes, gun nahi dugu bera, nola da, jasotzea, gauza, koherente batzuk, eta esan, bueno, afaria nahi zu, ez dara jarri behar horrela, ez? Ja, egin duzu denbora jolasteko lehenago, bihar jolastuko duzu berriro, ez? Orduan ni nahi dioterak, erakutsi, zerbait, pentsatzen duena, guraso bezala egokia dala berarentzat. Horregatik, hor ja jaso du ondorio bat, eta orduan bizitza jarraitu beharko luke. Hau da, mezua da, ni maite zaitut. Horregatik, ez dizut nahi kendu, gaueko momento gozo hori. Justu, gero gauen, egongo baldin bagara, pixkat, zure ondoa, zurekin, ipuin bat kontatzen, edo izketan, edo ezakizer, mantenduko dugu. Ez dizut kenduko hori. Zen, justu, nik erakutsi nahi dizut, jartzea ondorio bat ez dula hausten gure maitasuna, gure harremana, gure komunikazioa. Aldrebe, sendotu egiten du gure komunikazioa. Horregatik, nik aurre egiten diote egoerari, eta ez dizut usten edozein gauza egiten afaltzen, edo ez dizut zigortzen mina emateko, ez. Nagor, saiatzen naiz zuri erakusten nola afaltzen da modu egoki batean, eta behar baduzu jartzen dizute ondorio bat, baina ondorio bat koherentea egokia, bai neurrian. Eta gero, ja, ez dut jarraitzen matxakatzen edo aber mina ematen dizudan, baizik eta justu aldrebe esaten, eta jarraitzen dugu gure harremanarekin. Zen, esan dizudanean ez, eta zerretu nahi zenean, eta hau, biak dira harremana. Biak dira maite zaitu dalako. Bitan egon naiz maite zaitu dalako. Interesatzen zait zure pertsona, zure bizitza, interesatzen zait zu garatzea balore egokiak. Horregatik, tratatuko zaitut ondo. Zer badakit ondo tratatzen bazaitut, badakizu balore positiboa garatuko dituzula. Baina baita ere,
esaten bat dizut ezetz behar duzunean, baina modu egoki batean. Lortzen badez modu egoki batean esatea ezetz, zuk ere jarraituko duzu jasotzen balore egoki bat, balore etiko bat. Orduan, ni saiatuko naiz beti, nola da, errespetua eta etika aukitzen, baietz esaten dizudanean eta ezetz esaten dizudanean. Eta hor, indartzen dugu eta osatzen dugu komunikazioa. Noiz galtzen dugu komunikazioa? Usten badugu horra edozein goz egiten, afarian botatzen duen horretik eta berdin, ez dakizte, bueno, kontalde gaber jarretzen duen, pues listo, edo aldrebes, esan dudana, kristonen represioa, mendeku egin, nola zu, egin didazu kalte afaltzen, oraindik egin duizu kalte, nola da borroka bezala bizi aurrarekin, hau da sartu bere mailan, eta esan dugu batez ere txikia badira, 3, 4, 5, 6 urtekin, emoziotan daude aurrak, orduan beraiek emozionalki arituko dira. Gu ez gara sartu behar maila berean, gu heldua gara. Gu justu egin behar duguna da ez jarri beraien emozioen pean. Baizik etzan bale, sujatzen zara urdu hori, sujatzen zara zer, eta ni nago justu bideratzeko hori. Jasotzeko, entzuteko, ulertzeko, eta ikusteko zer komen izaizun. Batzutan agian bidea eman, batzutan esanez, eta bai. Orduan, ez galdu komunikazioa zuen aurrekin. Egon onerako eta txarrerako. Hori da, bizitza eta ora berazten da komunikazioa. Bai, eseran beti sedukzioa, edo errepresioa. Hori da, bi estremoak. Erdian, dago beti nola da erantzuna. Gero, 6-8 urtekin, da gare polita bat ez ere, ja 6-8 urtetatik, garai hontan 10 urtera arte, da garai bat, gainera gutxitan hitz egiten dana, eta liburu gutxi daude ere bai horretaz, erazten da gutxi, zen da teorikoki eta orokorrean garai lasaia. Garai hortan, batez ere 7-8 urtetatik 10 urtetara, da garai lasaia, orokorrean, gerta daitezke gauzak ere bai. Zergatik handa garai lasaia. Nola da, 6 urte inguruan, aurre ja pasa dituzte identitate krisi batzuk, baina 6 urte inguruan nola ala eraiki dute ja identitate bat. Hau da, ja eraiki dute zein naiz ni. Identifikatu dira. Genero identifikazioak eman dira ja ere 3 urtetatik 6 urtetara. 3 urtetatik 6 urtetara horrak ari dira nola ala definitzen zer naizen. Naiz mutila, naiz neska, naiz zer naiz. Ez erekin identifikatzen naiz. Baina 6 urte inguruan gutxi gora bera hori ja badago egina. Orduan, horregatik 6-7 urtetatik aurrera, horrak identitate mailan ez dute krisi handia. Eta gero ja, 10-11 urtetan, hasten dira berrioa gauza mugitzen, gero ja nerabeak, eta ja, ez horriko da, krisi handia. Ja, zein izango naiz heldua bezala, eta hor mugituko da dena. Baina nori, 6-7 urte, nola da, bueno, pues daude horretan, eta da, garai polita gurasoentzako eta aprobetxatu behar dana, zen badakizu adin horietan aurrak normalean juten dira helduekin. Planteatzen dizkiezu planak eta bai, gustora, mendira, oporretara, ez dakiz zer, kasu egiten diote helduari adin horietan aurrek. Orokorrean, noski bezetza ere esaten dute, baina esan ere, heldua garrantzitsua da aurrentzat, hau importantea da. Gero ja, 11-12 urtekin, gero eta garrantzia handiago aukiko du heldua, eta izango dira kideak, erreferentzia nagusia. Baina adina horietan, heldua garrantzitsua da, eta kaso egiten dute, horregatik da garai polita komunikazioa indartzeko. Eta ez pentsatzea, bueno, hain nola lasei dago, pues ez du ezer behar, pues ez, aprobetxatu, da garai polita partekatzeko planak, partekatzeko gauzak, porrak ez dakiz zer, eta beraiekin hasteko ere hizketan, zen ja 6-8 urtekin hasten dira benetan pizkat hitz egiten logika batekin. Leheno pizkateroak ziren, bere pentsamenduekin, baina ja 6-8 urtetatik aurrera, bueno, nola da, ja pentsatzen dute. Orduan, bueno, pues, esaten dituzte gauza objektiboagoak, errealitatea pizkat aztertu dezakete, eta bada garai bat ere beraien etika eta morala esaten da dela heteronomoa, hau da, eta segun heldua zer esaten dien, horregatik kasu handia egiten diote. Heldua hori aserretuko da, edo ez da aserretuko, horren arabera, beraien morala dan nahiko bestearen arabera. Horregatik kasu egiten diote helduari.
Eta garai hortan, 6-8 urtekin, arauak hartzen dute garrantzia handia. Da arauen garaia. Horregatik gustatzen zaizki asko araututako jolasak. Arauan dituzten jolasak. Eta baita ere, hori da, etxe bakoitzan, segun ze zaletasuna dituzue, ze ohitura dituzuen, pues igual mai jokuak eta alako jolasak ere, pues da garai polita ere horretarako, gustatzen bazaizuen. Hau ez da, egin behar, esan dute egin behar diara mai jokuak eta venga. Egunero zeintati zazpitara mai jokua. Hori ere ez. Baina berez, gustatzen bazaizue eta balio du momentu goxo bat pasatzeko, pues erabiliz, da garai polita horretarako. Ez du sortzen alako egoera polita zuen familia, pues erabili beste zerbait. Ez dakit, kirola, ez dakit zer segun zer zuen. Familia bakoitza pues duena partekatzeko, hori da importantena. Ez da, hezkuntza eta komunikazioa seme-alabekin ez da metodo bat. Ez da, esaten dute, estatu batuetan egin dute ikerketa bat, eta ez dakit, okara jolasten dutenek, komunikazio handiago dute seme-alabekin. Gainera, ikerketa horiek ez dute hori esaten, hori beti agertzen dara ez da egia. Agertzen dara suplementotan eta horrela, beti ez egin kaso. Esaten dana eta benetan ikerketek esaten dutena, normalen ez dute zer ikusirik. Orduan, zer da importantena, partekatzea. Eta araua usain zaizkie, orduan jolasak, izan daitezke kirol inguruan, izan daitezke jolasak tipo antzerkia, izan daitezke hori mai jokuak, segun familian, ze zaletasuna dituzuen. Ez behartu ere zuen estiloa, zuen bizitza. Zuen badin bazaite gehiago, lasaiak ezakize eta mai jokuak, pues hori izango da zuen bidea. Zarete, keston beti mendia, ezakize, pues venga, mendian egingo duzue harremana, zuen seme-alabekin. Ez dago metodo bat, ez dago gauza bat onena dana seme-alabekin komunikatzeko. Da zuen duzuena, eta noski, beti izango da faktore hori esazko hasieran esan dudana. Nola gauden, zen ez bagaude ondo helduok, pues ez gara egongo prest. Orduan hori daukerrena, eta askotan zer egingo dugu proiektatu gure arazoak eta gure tensioak aurrengan. Leporatuko diegu beraiei guri gertatzen zaiguna. Eta hori bai dala gauza importante bat. Komunikazioan gure seme-alabekin izan behar da beraiekin zer ikusirik duena. Eta kapazak izan beharko ginateke ez leporatzen gure bizitzan gertatzen zaiguna. Hau da, ni estresatuta nago lanean, ez dakiz zer, bestea gaina igual, bikote bat balin bagara ez gabiltza ondo, ez dakiz zer, eta gainera aurra egin du ez dakiz zer. Bum, juten zaio dena. Esatea, zure aurra egin du hori, baina aurrek ez dituzte egiten adina hauetan gauzak guiz horratzeko. Nola baina eta dama dago oso estresatuta, toma, emango diot gehiago, ez dute egiten horregatik. Normalean egiten badute hori izango da tensio handia dagoelako familian. Eta tensio handia badin badago familian, beraiek ere tensioan daude eta orduan egiten dituzte gauza desegokiak. Hori ere, baina izango da ondorio bat. Horregatik beti ikusi behar dugun nola defendatu horren mundua. Nola ez bota horren mundura, helduaren mundua. Hori ere importantea da. Eta baita ere bestea, hau da, ez ekarri aurrak helduen mundura. Orain, batzutan baloratzen da, esaten dugunean komunikazioa. Komunikazioa ere kontuz beste estremo batekin. Komunikazioa ez da zure aurra dena kontatzea. Zer hau da beste estremo bat. Nik ezagutu ditut guraso batzuk. Zer da, nire aurra kontatzen dit dena. Hiru, lau, 5 urtekin. Gizajoa etortzen da, ateatzen da ikastolatik, eta galdeketa, eta gizajoa kontatzen dio dena, eta egia da, kontatzen dio dena. Baina hori ez da, aurrek ez dute dena kontatu behar. Kontatuko dizkizuete esan duguna. Bapatean ikusi dutera txakur bat, erori dala, ez dakiz zer, igual kontatzen, batez ere 3-4 urtekin, kontatzen zute gauza bat, igual gertatu da nagoen dela 2 aste. Eta horregatik ez duzu ezer ulertzen. Baina gaur izan da hori, eske marrazki bat egin dut, baina hori zer duen egin aurreko astean. Eske egin dut elefante bat. Eta, elefante bat egin duzu. Ez zu kontatu, eta, behatzitan zer egin duzu, eta gero zer egin duzu, eta gero zer. Galdetu bai, baina ez bihurtu galdeketa. Galdetu, interesatu, baina ez behartu, kontatu behar didazu. Zen hori da benetako komunikazioa. Ze konfiantza dugu gure familian, dena kontatzen dugu gure aurra. Normala da horrek ez kontatzea, dena.
eta gero adinakin, 6, 7, 8, 9 urtekin normalean, eta gero batez ere 9, 10 urtekin, eta denok egin dugu, inolaz ere kontatu dena, gurasoi edo helduei. Egon behar da ere, pues, bueno, gauza pribatu batzuk, kontatzen ez direnak, eta hori ere interesgarria da. Konfiantza baldin badago, niro bezala ez du importa, ez diogu exigitu behar gure aurreri komunikazioa. Komunikazioa ez da exigitzen, komunikazioa da giro bat, eta hori da harremana. Horregatik ere ez da izan behar zerbait tekniko. Algu egunero, hori biltzen gara, 6etan egon gelan, familia osoa eta txandakak bakoitzak kontatzen du egin duena. Bueno, ez dakit, baldin bada familiaren estiloa matematikoak dielako denak, pues igual estuturatzen dira horrela. Esan ere, badaude estiloak, badau jendeak lana oso karratua, pues egiten du horrela. Pues igual ere funtzionatzen du. Azken finean maitasuna badago eta gozotasuna, pues bueno, igual funtzionatu ez. Baina izan ere ez da metodoa eragingo duna komunikazioa. Hori ere importantea, ezin da metodo bat sortu komunikatzeko. Hori bakarrik da metodoak edo estrategia da zaitasuna ditugunean. Hori bai, blokeatu bada familian zerbait eta hori orduan bilatu dezakegu estrategia bat edo teknika bat alian desblokeatzeko edo errestatzeko. Ez badakigu ja nola. Baina hori da, ja ez dakigunean. Baina ez bazaigu gertatzen hori ez ditugu behar, alako metodoak. Dugu erabilia, ditzen dugu, baina jakin behar dugu komunikazioa ez da teknika bat familian. Hori da desberdina hori erabiltzen dira teknikak, psikologian ez dakizer, baina hori da beste maila bat, ez da familia barruan, ez da eguneroko bizitzan erabili behar duguna. Konfiantza auki, zuegan, eta jakin ez inoiz ez duzuela jakingo dena. Ez duzue jakin behar dena. Hori da, itzala ondiegia hor batentzat, bere gurasue jakitea dena. Beraien bizitzaz. Gisa joa, gongoiarako itzalakin, eta utzi behar zaila espazioa heldurik gabe. Hau da, eduki behar dute espazioa helduarekin eta espazioa heldurik gabe. Pizkat bitan mugitu. Eta konfiantza baldin badugu beraiekin, egon baldin bagara beraiekin, entzun badiegu, eta noski, mantentzen badugu fondoko komunikazio hori, konfiantza hortan gure aurrek nola da mantenduko dute komunikazioa gurekin. Eta komunikazio importantea edukiko dute eta garatuko dute. Orduan, 6-7 urtetan gogoratu, arauak agertzen direla, sozializazioa esan dizuedana, horregatik da momentu polita partekatzeko gauzak beraiekin. Egia da, 6-7 urtekoek urtekoak oso zorrotzak direla arauekin, adibidez esan duen jokuak eta hori, baina egia da batzutan pizka konfliktuak direla. Beraie beraraxe moskeatzen dira, ez baduzu egin behar den bezala, ez dakizer, gainera beraie menderatzen dituztenean arauak, trampa egiten dute. Gustatzen zaira bastea, eta bar, eta gu hor neurtu behar dugu, guri dagokigu neurtzea alako egoeretan. Ez da onartzea dena, trampa egiten baitu, baina ez sartzea beraien mailan. Nik ikusi ditut ere gurasoa sartzea dela horra bezala. Eta bera bezala, ez da nola da, pues bai, bideratu, baina, gure lekutik, beraie jaseretuko dira, egingo ez dakizer, gu ez, gu gara helduak, eta, hor beti daude tartekoa, batzutan utzi ezakizu irabazten aurra, eta beste batzutan zuk irabazi, eta, pizkanaka horra sartzeko errealitatean. Gogoratu, 5-6 urtetan aurrak sartzen ari dira errealitate objektiboan. 5-6 urterate bizi izan dira errealitate subjektibo hortan. Orain benetan ja, ari dira esagutzen zer den errealitate objektiboa. Eta nola, gauzak ez dira magikoki aldatu. Orduan, da momentu ere zaila beraientzako. Ja bukatzen da mundu magiko hori. Eta horrean ja da, amigo, realitatea da. Eta ez da inerreza aldatzea. Horregatik komenizaile pizkanaka jutea egokitzen errealitate horrekin. Nik ezagutu dut garazoren bat, esatez, ez, nik irabazten diot beti. Ikasi behar du, zer, ez da, ikatzen duzu futbolean zure 6 urteko aurrarekin, eta noski irabaziko diozu nahi baduzu, edo borroka, edo lasterketa bat, eta posperak ikasi behar du irabazten. Nik irabazten dudan bitartean irabaziko diot beti. Ez da hori ere, ez? Noiztenka, nola hartzen dut gatzea, igual irabazten diozu, este batean, bera, baina ez da egia, urtetan ez da egia izan behar zeharo, baina dago jolas, giro hori, giro ludiko hori, nun
zer da importantena, ondo pasatzea, harremana, parra egitea, eta horre esatea, irabazi zaitu, ojo, zepak horrek egiten duzu, da berrengoan, da komunikazioa berriro ere. Horregatik importantena ez da jolasak, kirolak, 11-12 urtera arte izan behar dira batez ere harreman aukitzeko. Teknikak, ikasteaia teknikak, berez izan beharko litzateke 11-12 urtetatik aurrera. Adin hori baino lehenago, egitea kirolak, ikastea gauzak eta bar, importantena ez da teknika, ez da hori. Hori da baliabide bat harremanak eukitzeko, jolasteko, eta familian ere gauza bera gertatu beharko litzateke. Ez da aurra jolastu behar dula ondo futbolean, aurra egin behar dula ondo, ez dakizen bai jokua, bai guk erakutsiko diogu eta noski baiez eta berak ikasteko gurekin, baina importantena da partekatzea plazer bat, momento gozo bat eta ondo pasatzea gure seme-alabarekin, eta ez sortu alako tensioa. Ikasi behar duzu botatzen baloia dakinola, beste dakizer, bai? Espero dut hemen ez betatzea, baina ikusten dugu telebistan, hainbeste programa, orain dena da, txef izatea ja 6 urtekin egiten dituzte fusioak ez dakizterekin, eta nola posible, gero abesten duten horiek, izarrak izateko, gero besteak, gero kiroletan, horren dela gutxi kontatu zidoten, omen zegoen guraso talde bat entrenatzen ari zirena, astean 3 egunetan, 4 egunetan bere semeak, sartzeko Antiguoko baumen da gero erreala sartzeko bidea, entrenatzen ari ziren, gero lortzeko sartzen, baina hori 7-8 urtekin hasten dira, eta ja horra ja daude, izateko ja famatuak, futbolean. Bueno, norbera ikusiko duzek egiten dut, baina nik uste dut garai hori ez da horretarako. Bezu horra fenomeno bada, suerte, primeran. Baina izan behar da, gustatzen zaiolako, zuk esaten duzulako, guazen entrenatzera, 7 urtekin, 8 urtekin, eta venga, guazen jolastera. Adina hauek dira jolasteko garaia. 7-8 urte arte, oraindik jolasa oso importantea da. Partekatu zuen zaletasunak, partekatu zuen planak, partekatu jokuak, oso importantea. Eta gero, ere bai utzi espazioak aurren artean egoten. Ez da elemen planteatzen zen, hori, igual gurasoak egon behar gara beraiekin, bai, egon behar da eta ere utzi behar zaie. Ez denbora, ez pentsatu zuek utzi behar diezue denbora guztian, adin hauetan. Ez, importantea da ere, egon eta ez egon. Nola da, orekatu biak. Batzutan beraien artean egon, horrekin egon, eta batzutan nirekin. Zen hor da ere, dago beste arrisku bat, komunikazioan. Nik ezagutzen ditut bain, ikusten da txikiekin. Nik orain justu, kasu bat dakatu oso argi, 2 urteko mutiko bat, eta ditu guraso batzuk, egia esan oso majoak, berarekin aritzen direna denbora guztian, berari dena, eta daukaita bat ekartzen duna, oain gaudeia martxoan, berera jarraitzen du, berara etortzen umearekin hemen, ez du askatzen jartzen du, babesten du, berarekin dena, umearentzat dena, maite du pilo bat, eta mutiko hori da bere gurasokin. Usten dute hor, azkenean jaita juten da, kostatzen zaiola pilo bat, azkenean juten da, eta mutikoa gelditzen da hor, eta beste guztiak ari dira, jostailuki, mugitzen emendikona, eta bera gelditzen da. Eta ez dakiz ere egin. Zen, bera da, helduarekin. Heldurik gabe, ez du iniziatibarik, ez dakiz ere egin. Horregatik kontuz horrekin ere bai, batzuetan, pentsatzen, nik egiten bade, berarekin denbora guztia, berarekin jolasten bade, berarekin denbora guztia proposatzen jolasak, venga, guazen jolastea honea, guazen bestea, kontuz ere horrekin, ez pasa. Utzi ere, denbora eta espazioa beraiek ere sortzeko zerbait, eta ez gut ditugulako ideia pilo bat. Batzutan ordezkatu egiten dugu beraien iniziatiba. Azkenean ez diegu entzuten, esaten genuna, ez diegu entzuten. Entzuten ari gara gurea. Nire aurra egingo du, eta jolasa berarekin, eta adibidez, mutiko hori, bai, gaitasuna ditu eta hori ez da arazoa hori. Arazoa da, ez bada helduarekin, ezin du. Helduarekin aktibatzen da. Heldurik gabe, gelditzen da. Horregatik, kontuz, entzute aurrari da ere, elkarrizketa dauka ritmo bat, benetako komunikazioa. Norbaitek adierazten du, bestea isiltzen da eta entzuten du. Honek erantzuten du, bestea isiltzen da eta entzuten du.
Hori da benetako komunikazioa. Ni baldin badago denbora guztian esaten aurrari, venga, bestea, ez diot entzuten, ezin diot entzun, ni dokaia proiektu bat, esaten genuen hasieran. Ni nahiko nuke nire semea esperientzia pilo bat bizitzea. Ordan horregatik sortzen dizkiot esperientzia pilo bat. Akaro, ez zara konturatzen, hainbeste proposatzen eta egiten, azkenean inoiz ez diozula ematen aukera, aber bera zer egingo luke. Zer egingo luke, zuk ez baduzu proposatzen. Horregatik gaur hori dago zain, aber heldua proposatzen dion zeo zer. Proposatzen diozu zeo zer egiten du. Ez diozu proposatzen, gelditzen da. Bai, orduan, orduan pixkat eukiditzak egun arriskuak, komunikazioa. Bueno, eta zaki sortzen. Bueno, bikilia, hemen izitu maraiz, eta venga, zuek nahi baduzu zeo zer komentatu, elkarrizketa sortu, gure artean. Bai. Ari ginen beraiekin jolastoki bat antolatzen, eskolako jolastoki bat antolatzen, eta oso bitzi izan zen, momentu batean eskatu zuten zigorra behar ziren. Jolastokia beste jolastoki bat, beste jolastokia mondatu dute, eta momentu batean zen, bueno, eta gero arazoa konpontzeko eta nola konpontuko dituzu ez, ardura izan beharko da, eta zein gotu. Esan zuten zigorra. Zeutekoak, barkatu, zeutekoak? 6 urtetik 11. Zentzalde bat, 6 urtetik 11 urtetik. Eta berain proposamena, eta entzuten ikusi esaten duzera, eta denok ditu ginen fiskat. Behar zituzten zigorrak, eta argita gabe, esan ginen, igual ez, zigorrak. Eta claro, eta ea laguntzen duzun ulertzen. Zegin genituen enbate hipotez, egon ginen beraiekin ere hitz egiten eta hori, eta agertzen zena fiskat, alde batetik, gizartean eta ziurazki beraiek bizitzen dutena ondorio horiek, batzuk biziko dituzte edo honez eta esan ondorio bezala, zigor bezala, biziko dituzte beraien egunerokotasunean, eta gero beste alde batetik etorri zitzagun ere fiskat ideia injustiziak. Aurrek injustiziak dut, aurrek injustizia asko biziko dituzte bere egunerokotasunean. Beraiek nahi dute zeo zer, ezin da, eta hori izan zen, eta han ibilik nuen bueltaka zigorrekin, eta entzun haiekin dutena zigorrak, gero ja, helduok forma eman diogula eta ondori bat izatu da. Baina beraien eskaera zen apitarri, zigorra. Tan gelditu ginen akatasatu bat. Bai, hau interesgarria da, bai. Nik uste dut, hezkuntzan gertatzen zaigu gauza bat, eta garai honetan zer gertatzen zaigu. Mendebaldeko kultura honetan, oraingo gizakiok asko pentsatzen dugu, edo eta gehiago. Orduan, horregatik, sartzen egara inbeste jareotan, dena pentsatzen dugu pilo bat. Eta gitu, dakizepan 2 urte eta zenbait lekutan, ez duten inbeste pentsatzen, orduan kultura zena da, eta kitxo. Baina bain dena pentsatzen dugu, dena ebaluatzen dugu, dena baloratzen dugu, horregatik, ari gara pentsatzen hainbeste, aurren hezkuntzaz ere bai, eta ez dago gaizki, baina egia da, dala arma de doble filo. Orduan, batzutan gertatzen zaigu, gauza bat da, gu nahiko genukena, eta beste bat da, dana. Eta zer esan dut honekin, adin horietan, gustatzen zaio ondorioak egotea. Da esaten nuena, moral heteronomo hori, hau da, gertatu behar da zerbait gaizki egiten badet. Baina ezke hori da evolutiboa, psikologikoa da. Hau da, beraiek nahi dute ondorio bat egotea, zen bestela beraiek egiten dutena, beraiek ezin dute baloratu modo autonomo batean. Egiten dute, eta segun egiten dutena zenolak ondorioa sortzen duen, horren arabera erabakitzen dute jarretzea egiten, ala ez. Eta zein da balio duena, da edo saria edo zigorra jasotzen dudan egiten dudanarekin. Saria eta zigorra ez du esan nahi ditzen, zigor bat edo saria baizik eta gertatzen da nik egiten dudanean hori nola bizitzen dudanik. Bizitzen dut sari bezala edo bizitzen dut zigor bezala. Da nola bizitzen dudan. Bai, ez da izan behar derrigorrez, igual hor batekin ondorio koherente bat jartzen duzu, baina bera, zuk esan duzu bezala, bere historiagatik,
bizitzen du zigorra bezala oso gaizki. Baina da, zer ikusi doka agian berarekin, ez jarri den ondorioarekin. Baina egia da, eta hau, esan dut, neurozientzietan eta hori oso aztertuta dago, gizakio funtzionatzen dugu sistema horrekin, rekompensa eta zigorra. Funtzionatzen du, hori dugu gure baitan, da sistema bat animaliengan dagona, eta guk ere bat dugu. Horregatik esaten gauza bada, nahiko genukena, funtzionatzea hori gabe, baina bat dugu. Orduan, asuntua da, hezkuntzan da nola bideratu hori. Nola lortu ez izatea zigorrak mina emateko, zentzu hortan, edo ez saritu gauza materialekin, adibidez. Baina, karo, beraiek adin horietan, bai, garrantzia handia ematen diote horri, zer gertatzen dan egiten dugunarekin. Norbaitek, horregatik oso zorrotzak dira arauakin. Norbaitek ez badu errespetatzen araua, zigorra. Beraintzat importantea da, baina ora hezkuntza dago, helduok zaudete, eta helduok laguntzen diezue esaten, bueno, bazen jartzea ondorio batzu, hemen zer da importantea. Horrekin batera, hor bai, erakusti zaiekegu, nola posibleran adostea ondorio batzu. Baina ondorioak ez dira kalte egiteko adibidez, pues imaginatu, zigorra ez da izan behar aur bat kanpoan ustea. Izan behar da zerbait balio duena bideratzeko hori. Orduan, sistema bat nun igual, vale, ateratzen zara, gertatzen da zerbait, baina gero jarretuko duzu. Orduan da nola asmatu ondorio batzuk laguntzen dutena jolasten, eta elkar errespetuan jolasten, bai? Baina azken finean helburua dela nola denok lortzea jarraitzea jolasten. Eta ez, zigorrak nun baten bat gelditzen da baztertuta. Eta hor agertzen gara bai helduok eta hor agertzen da hezkuntza. Eta erakutsi nola ondorioak izan daitezke alakoak. Karo, behar dute, nahi dute, beraientzako importantea da. Bestela zertarako jartzen ditugu arauak. Eta zentzua du. Eta nik uste dut importantea dara. Egukitzea sistema da nun batek ez badu errespetatzen araua, zer gertatu behar da. Baina gertatuko dena ez da izan behar kaltegarria aurorrentzako. Izan behar da justu adrebez, laguntzeko aurorrek ere ulertzen arau hori. Eta ulertu aurorrek ez badu errespetatzen arau hori ezin dute elkarrekin jolastu, eta jolasa ezinezkoa izango dela. Ordan jartzen ditugu ondorioak eta arauak izan behar dira jolastu ahal izateko. Ez esateko zu gaiztoa zara, zu ez dakizer, ez. Asuntoa dago hor, ez da egotea da ez egotea ondorioak, baizik eta zertarako jartzen ditugun ondorioak. Bai, hori da importantea. Zen, beraiek behar dute, eta nik uste gainerazke behar dugu, interesgarria da. Ez da posible edozein gauza, izanik egin dezaket edozein gauza, eta ez du ondoriorik. Sortu baduzue leku hori eta jolastu ahal izateko, ondo pasatzeko. Orduan, hor batek ez badu usten ondo pasatzen, zerbait egin behar da, zertarako laguntzeko aurorrek ere jolasten behar den bezala, ondo pasatzeko bera ere bai, bera eta denak. Ezin dugu utzi aur batek ondatzen denon jolasa. Ez zaio komeni berari, eta ez zaio komeni bestei. Asuntoa da hori, ze ondorioa, nola da ez garria dana, laguntzen duna benetan taldea, elkar harremana eta bar sortzen eta sendotzen. Hori da, hor dago puntua. Ez da inbeste jarri ala ez jarri ondorioak, baizik eta ze ondorioak jartzen ditugun. Eta bai, ezken dira horrela, horrek behar dute, bestela esaten dugu, orduan zertarako arauak. Ez bada ezer gertatzen, eta gero, bez, arauak importantea dira. Balio bat dute, denok parte hartzeko, denok ondo egoteko, nigo batzen naiz, psikomonista bat, Bartzelonako psikomonista batek, Kati Omar, izena du, galdetzen zien, psikometate saioetan, galdetzen zien aurrei. Eta badakizu zertara etortzen zarete psikometate saioetara, jolastera. Eta berak esaten zien, bai, baina jolastera ondo. Ez dala gauza dela. Zer esan nahi du ondo jolastu? Elkar errespetuz, besteak ez jotzen, eta bar, eta bar. Eta hori bai da lortu behar dana. Ikustu torti duala, horregatik bai, horrekin interesgarria da beraiek exigitzea ondorioak. Gero da, hezkuntza, esan, bale, baina ez da. Zekar, igual horrek esan zutean, sari fuera! Horrek ez du jolastuko egun osoan, hala! Eta hor bai agertu daitekela heldu bat esan, a ber, venga, guazen jartzea ondorio bat, justu lortzen duna kontrakoa, horrek jolastu ahal izatea, baina ondo. Eta bai, hiru aldiz egiten dula, pues igual ondorio latzago, bai, pues igual denbora gehiago behar da, edo ez dakizer, asmatu arauak balio dutena, esateko horrari, egiten duzuna, ondorio badoka,
baina aukera ematen dizu. Hau da, ondorioa eman behar du aukera jarraitzen, eta ez uzten kanpoan. Hori, duguk egiten da bidez, sekometate saioetan, estremo batean, aur bate dagoenak, eta hori jotzen, ez dakiz bat, eta saiatu zara bideratzen, eskaintzen gauzak, eta azkenean ezin izan duzu bideratu egun hortan aur hori. Pues momentu batean, jasen duzu, mira, pues eseriko zara, momentu bat bankoan. Jotzen nahi zaude denbora guztia, ez dakiz oso urduri zaude, baina eseri arazte aurra ez da kanporatzeko. Da, sartzeko berriro behar den bezala. Oda, zu zaude ja, nola da, markotik kanpo. Hemen esaten dugu, jolasten dara mini gabe, eta zu mini ematen nahi zara, ni ez nahiz kapaza, azkenean da ere muga, ni ere ez nahiz kapaza izan zuri laguntzen, ordan arriskoan baude denok. Zuen lagunak, zu, eta ni zaindu behar zaituztet. Horregatik, eseri, lasaitu, ni ere bai, eta orduan, aurrera izaten zaio. Hain begiratu nola jolasten dute beste mini gabe. Begiratu nola jolasten dute. Eta gero, berriro esatu gara. Eta gero, zoaz beraren gara, eta venga, ja da zaituz da, eta zer saiatzen zara egiten, bideratzen ja gaitasunetan. Orduan aurrori esaten zaio, venga, eta guazen salto egiten da zuke, eta ikusu salto handia, erakutsi. Hau da, aurrera izaten zaio, hau ez, baina beste guzti hau bai. Eta ondoriok izan behar da horretarako. Hau ezin duzu egin, baina ez baduzu egiten hau, beste guzti hau egin dezakezu lagunekin espazio honetan. Bai, hortikan. Baina bai, da evolutiboa, horrein exigitzea horrek zigorra, klar, behar nintzetan da zigorra. Pero ja, hor bakoitzak du bere bizipena horren inguruan. Hor batzu, segun zer bizi izan duten, pues, zigorra bezala biziko duten ez eta egokia izan ondorioa, beste batzuk lasai egongo dira horren aurrean. Hori ja da bakoitzaren historia, bai. Baina bai. Interesgarria da hori, eta da nola, beraiekin, adibidez hemen elkarrizketan, nola sortu beraiekin batera, arau horiek. Eta ikusi, eta igual batzutan usten ere jartzen igual arau desegoki bat arrazia gertatzen da, eta beraiek ere ikusi. Ikusten duzu, bat aspertuko da, ikusten duzu, claro, egiten baduzu hori, aspertzen da. Bazen bilatzea beste sistema bat, ez? Bai, nik uste dut hori, beraiekin batera eraikitzea estrukturak eta horren interesgarria da. Eta gero ja hori, momentu batean, utzi esartzen gehiagin. Ez egon gero ere zaintzen denbora guztian, beraiek ari diren. Bai, zakite erantzun dizuan. Bai, bai, ez? Bai. Bukatzeko ideia bat bakarrik, hemen komunikazioan eta alako egoeretan eta orokorrean zer gertatzen zaigu helduei. Gu badakigula, gu teorikoki ja badakigu, eta beraiek ez, kontuz horrekin. Gu badakigu eta adiegun betezke, baina ez ordezkatu beraien prozesua, beraiek ere jakingo dute, baina esperimentatu behar dute ere, bai. Gu badakigu. Nakar esaten badiogu dakiguna eta soluzioa jarri ez harri, beraiek ez dute garatuko beraien autonomia moral hori. Horregatik utzi behar zailere pixkat batzutan praktikatzen. Desmarratzu gabe, ez pasatzen kaos batera eta ez dakizen, baina nola da beraiek ere esperimentatu behar dute, nola aurkitzen dituzte soluzioak, igual ez dira gure soluzioak, bueno, baliogarria bat dira beraientzako, pues tira. Injustizia beti egongo da beraien artean. Begiratzen badu horren jolasa injustua da behin eta berriro. Batez ere gure zerrea da betiko, ez? Horregatik batzetan nobe da, ez ikustea dena. Eta utzi beraiek moldatzen. Nik oso argi dakat, beti horrein galderai egilea erantzun martzaiola. Eta oso argi dakat, baina zenbait galderai, adibidez, egin guzti erantzun martzaio, adibidez, galdetzen dizunean, eriotzai buruz, hiliko naiz. Gozaten dizunean, eta zuek ero hiliko zehazte, eta bai. Pardon, ez dut hiltzia nahi. Eta, bueno, esplikatzen duzu, honik ez gaiko. Eta noiz.
eta noizoi, guandikan, denbora duzia da. Igual sartzen zaiak eman duze bat, binezu nahi, baino, eta, jo segi, igual esaten du jota, zertako zen diote... Ja, baina sartu nahiz, ez da, lehenengo galdera hori den, igual ez zu, espero, igual, gai batean sartu zera ja... Bueno, gainera, karo, eskezuk, planteatu zu gai bat, justu, karo, 6-8 urtetan agertzen dana, eta da eriotza, ez? Zuk esan duzun printzipioa importantea da, bira hori ez dugu komentatu, baina egia da, horrei ez esan gezurra. Beste goza bat da, ez zaiela dena esan behar. Batzutan informazio batzuk, itxoin beharko dute, eta emango zaie. Hau da, baina bai, egia, nola ala. Eta, karo, eriotzaren asunta, bai, klaro, adin horietan importantea da. Zergat? Claro, baina badakizu, claro, zer gertatzen da eriotzarekin ulertzeko, claro, zaretenok adin horretan eriotzarena, claro, zer gertatzen da 6-8 urtetan. Esan dugu 6 urte inguruan bukatzen dela pentsamendu magikoa. Zer esan nahi du pentsamendu magikoa? Pues ez dagoela eriotza oraindik. Horregatik ipuinetan eta hori hiltzen dana berpiztu egiten da. Eta beraiek ez dute eriotzaren kontzeptua. Baina 6-8 urtetan gertatzen da, zein da eskema, laburpen txiki bat, nondik dator eriotzaren kontzeptua. Claro, aurra gutxi gora bera, 3 urte inguruan irekitzen du bere burua iraunkorra bezala. Leno, 3 urte baino lehenago nola ala, aurrak ez du argi bere burua iraunkorra den, eta bestea ere iraunkorra den, horregatik kostatzen zaie banatzea helduaren gandik. Zer ez dute oso seguru, ez ikusterakoan heldua, urte batekin, ea jarraituko dun. Izaten, baina 3 urte inguruan ja esaten den, iraunkorra naiz eta bestea ere bai, naiz eta ez ikusi jarraitzen du existitzen, eta ni ere bai, ni iraunkorra naiz, ez da desagertuko. Nolala, finkatzen da hori, orduan 3 urtetatik 6 urtetara da, iraunkorra naiz. Akar, 6 urte inguruan azten dira pentsatzen objetiboki, eta konturatzen dira, errealitatean, eriotza dagoela. Orduan, herri da la gran rebaja. Iraunkorra naiz, baina gizakia naiz, mortala naiz. Ez, nolala. Orduan, 6-8 urtetan hasten da eriotzaren kontzeptua, baina ez dute kontzeptu universala. Horregatik, interesatzen zaizkie galdera zehatzak. Eta zer gertatzen da, eta zein nintzen da, oso gauza zehatzak izan behar dira. Oraindik ez dute pentsatzen eriotza dara zerbait universala. Horregatik, eta zuintzen zara, eta ni, eta bestea, oso zehatza. Eta pentsamendu zehatza. 11-12 urtetan ja da, eriotza ja universala, kontzeptu universala da. Denok hiltzen gara. Horregatik, bai, izan behar dira erantzun zehatzak. Bai, bueno, ez ni orain ez naiz dugu. Gu horretik ez gara dugu, orain. Zan, kontzeptu abstraktua ez dute ulertuko. Adin horietan, bira, komunikazioan ez dugu aipatu, baina 6-8 urtekoekin dute pentsamendu logikoa, baina beti erreferentzia zehatza behar dituzte. Da, pentsamendu zehatza deitzen da psikologikoki, psikologia evolutiboan. Hau da, ez da abstraktoa. Ordan, pentsatzeko behar dituzte referentzia zehatzak. Horregatik, erantzun behar zaie referentzia zehatz batekin. Bai, eta batzuta esan, pues claro, triste jarriko zinen, bai ez, claro, bai ginen ukiko, pues bai, esan duguna eutxe horret, esan, venga, pues ala, eta, pues hor bai, posible bada, entretenitzea beste gauza batekin, pues ateatzeko eutxe horri, eta listo, baina erantzun zehatzak, ez eman alako azalpen teoriko bat eriotzari buruz. Bai. Hori, adibide errezena beti izan da nola jaiotzen dien umea. Garai batean pentsa, oraindik badago baten batek, kontatzen dien, zikoinak, ekartzen ditu, eta gizet, hori erabili da pilo bat, ez? Eta momentu batean, esan behar ez, amaren gandik jaiotzen da, eta hori, eta bueno. Baina dute beraien pentsamendua, da logikoa baina zehatza, ez pentsatu ere zeharo ulertuko dutenik. Galdetzen dute, ulertuko dute zerbait, eta horregatik, pentsamendua 6-7 urtetan da erraminta berria. Horrekin ze aukerak, lero ez dintzuten, bai, eta horregatik batzuetan pizka pelmak dira, konturatzen dira posible dutela, galdetzea, nahi dute jakin, hori polita da. Batzuetan ere posible da esatea, nahiko. Zan nahi dut hori ere bai, zaila erantzun behar denbora guztian dena. Komunikazioa horregatik esaten, ez da beti nahi duena berak edo gune duguna,
batzutan ez, posible da, esatea, venga, ala, guazen jolaztea horrein, gero itzeingo dugu gehiago. Naturaltasun hori ere posible da, komunikazioa dagoenean, guk ere eskubidea dugu esateko aurrari. Ez betika, ozen, gizajoa beti esaten badiogu, orain ez, azkenean ez du galdetuko, ez? Orduan, interesgarria da jarraitzea, galdetzen, baina, bueno, batzutan ere tokatuko zaio esatea, venga, ala. Edo, zaila bada galdera, aukera dugu ere esateko, mira, momentu honetan ez dakit nola azaldu, beste momentu batean esango dizut, eta bilatu informazioa, hitz egin batekin, nola entzuten dana, zuze egin zenun, edo ez dakizen bilatu informazioa, ez badakizu esan da zeizuen horrari, mira, ez dakit nola azaldu, begiratuko dut eta beste momentu batean esango dizut, lasai, ez sartu saltxatan. Bai, claro, es que, baina da, hori da seinale ona, esan behar, ari dira, bai, 6-7 urtetan hori eriotza agertzen da kontzeptu bezala eta kontzeptuaren hasiera, baina hori, erantzunak izan behar dira zehatzak, ez dute ulertzen diskurso teoriko bat. Hori ja, pentsamendu abstraktua ja, gurea, gurea, ojo, heldu asko bizitzen dira lortu gabe pentsamendu abstraktua, bai, ez da derrigorrez lortzen, baina pentsamendu abstraktua 11-12 urtetatik aurrera lortzen da. 6-7 urtetatik 11-12 urtetara, pentsamendu logikoa da, baina zehatza. Eraz dira referentzia zehatzak, horregatik ikaskolan manipulazioa eta hori behar da, gustatzen zaie manipulatiboa. Pentsatzen dute, nola da ikutzen, egiten, ikusten, horregatik irudi zehatz bat, irudiekin azaltzea gauzak aurrei adin hauetan interesgarria da. Irudi batekin, hori da, ez? Ola teorian, ideien bitartez, gehiegi da beraientzako. Ideiekin da 11-12 urtetatik aurrera. Bai, eriotzaren asuntoa, interesatzen zaila asko. Eta gurasoentzako eta erresa. Eta hor da, eustea ere emozio horri. Bai, triste jartzen zara, klaro, pues jartzen gara triste. Batzutan interesgarria da animaliak erabiltzea. Goratzen zara, ezakin, txapurra, bai, hori zein, bueno. Eta, karo, gero galdetzen dut, eta nun dago? Claro, es que justo pelikula horiek berez lehenago ezin dira ikusi. Txikiekin, 5-6 urte arte aurrek ikusi behituzte gauzak nun bukatzen da ondo eta ez dago alako eriotza bat eta jazta desagertzen da benetan. Horregatik txikien ipuinak dira beti bukatzen da beharpizten. Ez dute struktura onartzeko eriotza. Baina 6-7 urtetan bai, hasi behar dira lantzen hori, esaten, ez dago beti soluzio magiko bat. Batzutan gauzak gertatzen dira, eta amigo. Orduan, ez dago soluzioa, hau da, ezin dut berpiztu. Landu behar dudana da, zer egin sentitzen dudan emozioarekin. Ja, 6-7 urtetatik aurrea, ja, da, zer egiten dut sentitzen dudanarekin. Horregatik zuek, guraso bezala eutxi behar dizue horri. Ez da, soluzioa gezurra esatea, ezik eta nola lagundu lantzen sentimendu hori. Eta ez esaten, lasa, bueno, a ver, hemen ojo, religioek egin dute hori, claro, horregatik daude religioak horretan, ez jarraitzen, jarraitzen dugu bizitzen, religioa azken finean da pensamendu magikoa, eta da, eta gau zu sinisten baduzu, religio batean, azalpen hori emango duzu zure aurrari, ez baduzu sinisten horretan komplikatuago duzu, hola da, porque claro, esaten baduzu, erlijio katolikoa sinisten baduzu, esan duzu, ez dago zeruan, jankoarekin, ez dakizer, eta bentirako biziko da. Esaten dizut, norbera bere sinismeren bitartez esango dio bera aurrari. Batzuk esaten dira, izar hori da zua etona bestea. Bueno, pues norbera, badi baitu sinismenak, pues haizu, sinismen hori. Ez badituzu sinismenak, pues, amigo, pues claro, iristen daia momentu bat, pues esan beharko zailo, pues begira, ez daki segertatzen dan gero. Batzuk esaten dute hori, erlijioa da momentuak ere hitz egiteko gure horrekin, eta erlijioa, batzuk pentsatzen dute jarraitzen dugula bizitzak ezen, betzea, pues gero bihurtzen zara de hori, jo que sé, baina nik egia esan ez dakit. Pues bueno, ez dakigu segertatzen dan gero, baina badakigu segertatzen zaigu hemen gauden hori. Sentitzen gaizki, ez dakizen, eta horrean eusten diogu sentimenduari.
bukatu nire esaten, naizela inoiz hil, eta orduan ez dakitela nire ze pasatzen dut. Hori, bai, pues bai, egia esan ez dakit. Hori da, ez dakit, baina badakit, pues bat hiltzen denean triste jartzen garela, bai. Eta bai, zu horregatik jartzen da izala triste zen, karo, hiltzea da egotea elkarrekin, orduan, pues bai, triste jartzen gara. Bai, hori da bere sentimendua, da egukitu beraien sentimenduekin, eta horri eutxi. Ez dute gehiago jakin nahi, zender gainaztin dute gehiago ulertu. Bai, nahi dut beti zuen onduan egon, ez du nahi zutia, ez betirako zuen egon, ez dut nahi, eta ez dut zutia ez dare, eta... Kau, da esatea, bai, eta arruan apresatek, bai, da esatea, eske, klaro. Aprobetxatu nengo benbitazioan, Hori, pues hori, elkarrekin gaudenean oso ondo gaude, eta ez batzuetan zu lagunekin zaudenean, pues oso gustora ere, bai, eta bai, hemen gaude. Bai, eske, beraiek ziurtatu net, karo, hemen zer gertatzen da, lehen esan dugu, hasiera batean, 3 urte baino lehen, horrek dute beldurra banaketarekin. Ea, bestea desagertuko dan. 3 urte inguruan nola da hori, ziurtatu egiten da. Baina, heriotzarekin nola piztu egiten da berrio pizkat beldur hori, aintzinako beldur hori. Osa, jada, iraunkorra gara, baina azkenean posible da berriro zu galtzea. Orduan, ontxo, uste nuen jabaztego dara saiorik, eta arrait resulta gerta daiteke. Horretik batzutan piztu egiten da berrio sentimendu hori, bestea galdu. Hori da, 2 urtekoen garaian, baina orain pizten da heriotzarekin. Horretik dauka intensidadea, zer nola da berriro ikutzen du horrein historia. Eta bai, normal da, nik ez dut nahi zuez egotea, betirako. Baina gero ja, 11 urtekin ja konturatuko dira, denok hiltzen garela, hori da, mortala gara. Ez du importa, izango da gaixotasun batengatik, izango da istripu batengatik, izango da zarra garelako, baina dakiguna ja da 11 urtekin da, hiltzen garela, bai ala bai. Mortala garela. Baina bai, bitartean, pues hori, alako azalpenak eta, bueno, pues sentimenduari eutxi bizkat, bai. Helduan arteko, beraien referentziazko helduan arteko harremana eta komunikazioa beraientzako azkenean eredu izango da. Claro, bai, mira, hori da bai ez du gaitatu. Bai, mira, hori ez gumentatu, bai, egia da. Claro, familian komunikazioa, hori, baldin badago bikote edo baldin badago helduak, ez? Aurroien inguruan, pues noski eredu gara. Badaude bi sistema eragin aukitzeko horren garapenean, eta horren komunikazioan ere bai, eta komunikatzeko gaitasun horietan. Bata da eredua, gu gara eredu. Gu komunikatzen bagara, ikusten badugu elkarrizketa giroa sortzen dugula, elkarri entzuten diogula, eta bar, noski baietz hori da eredu bat. Esaten genuna, identifikatzeko gurekin, 3 urtetara identifikatzen dira, gero jarraitzen dute, hartzen nola da guregandik zatiak hartzen dituzte, gero beraien identitatea eraikitzeko. Identitatea eraikitzen da identifikatzen, aurkitzen dituzun pertsonakin, bai? Ordan hartzen dituzu horregatik, bai, bata da hori, ea komunikazio giroa dagoen helduen artean, hori da eredu, eta bestea da, beraiekin zuzenean, beste eragin handia da, beraiekin dugun harremana. Hori da, bi eragin handienak, eredua eta zuzenean beraiekin sortzen ditugun egoerak eta harremanak. Hori dira, eragiten duten aur bakoitzaren garapenean, eta berak ekartzen duen biologia, noski, elkar eraginean. Bai, eredu gara, bai, ematen du ezetz, ari dira denbora guztian, ari dira jasotzen. Horregatik esaten duen diskursoek ez dute balio. Aurrari esan behira, bla, porque ez da jobea, eta kizera respetatu besteak, eta gero ikusten gaituzte gu insultatzen, bestea. Horrek ez dute jasotzen, gainadin hauetan esan dugu diskursoek ez dietelako balio gehiegi. Iristen zailena da benetan gertatzen dana. Beraik ikasten dute hortik, benetan sentitzen duguna, benetan egiten duguna, benetan dugun komunikazioa hori da benetan jasotzen dutena. Bla, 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 ez zaila iristen. Horrean bai, kontuan hartu hori, horrek ustuz badago espazio bat nun galtzen garen askota da kotxeetan, ez, eta horrela. Hor galtzen dira eredu guztiak.
bai, saiatu zaintzen, ez, eredu hori. Bai, egia da, ezin dugu transmititu ez garena. Hori horrela da, ezin da transmititu ez garena. Gu ez bagara benetan errespetuzkoak eta bat, ez dina da errespetua transmititzea. Horregatik esan hasian lehenengo da nola goden gu. Hori da landu, batzuetan landu behar dugu lehenengo hori. Nola goden gu. Eta minimoki ez gara egon behar perfecto, baina bueno, nahiko ondo baldin bagaude, pues, aukera asko handiago bat ditugu gure aurrekin komunikatzeko eta beraiek ere garatzeko komunikazioa eta errespetua eta dena. Baina balore horiek ez dira irakasten, transmititzen dira, bizitzen dira. Da emozioa bezala, orain zuten da asko, emozioen hezkuntza, emozioen heziketa, ematen du irakatsi daitezkeela emozioak. Emozioak ez dira irakasten, emozioak bizi egiten dira. Eta segun zer bizitzen duzun, edukiko dituzu emozio batzuk edo beste batzuk, intensidade batean edo bestean, segun zer jasotzen duzun zure bizitzan. Jasotzen baituzu emozio egokiak eta ondo kudeatuta zurekin dauden helduengandik, zuk ere kudeatuko dituzu zure emozioak modu egokian, argituko dituzu ze emozioak bizitzen dituzu, ikusiko duzu nola zure helduek kudeatzen dituzte emozioak modu egokian egoeretan. Eta horren arabera, horrek dute aukera argitzen ere egoera horietan ze emozioak bizitzen diren eta beraien emozioak ere kontenitu egiten dira. Heldua kudeatzen baditu berean, ujatzen bagara, beraiekin batera disparatzen dira eta nahastu egiten dira. Emozioak desbordatu egiten dira. Bai, eredu, bai. Hori da, elementu importante bat. Ikastetxean aipatu dezuna, ikastetxean aurreko gatazkak ematen duenean, nola gero etxean kudeatu, hau da, kaso, baina askotan jode izaten da banoa beste amarena, ez? Banoa nire zinegon honekin beste amarena ia gure artean. Bai, printzipioz hori esaten duena, ez badaz benetan egoera larri bat, hobe da ustea horren artean kudeatzen. Eta gertatu bai kasuan, pues bueno, gelan, ondeinioakin, ikustu dut horre konfiantza duki behar dala. Ez dugu pentsatu behar guraso bezala, dena pasa behar dala gure gandik. Eta orduan ez utzi espazioa, aurra ere, aurkitzeko soluzioak. Bai, eta baldin bagoaz beste baten gana, beti izan beharko litzateke informazio bila. Ez ja, epaitzen. Eta baldin banoa, ez diogu sinistu behar derrigorrez gure aurrari. Hori gertatzen da, ikastolan ere bai, eta hori, nire horrek esan dit, eta egin duzue, eta gero ez da hori. Orduan lehenengo beti informazio bila, haizu, etorri da, zer gertatu da. Bueno, negozitzen, konfiantza baduzu posible da, baina ojo horrekin, bai, ojo ez ordezkatu aurrena. Eta gero kontuan hartu batez ere, 5-6 urte arte, eta 7-8 urtetan baindik ere, ez dira filagarriak aurrak, batez ere 6 urte arte. Dutelako alako pentsamendu subjetiboa. Horren kontatzen dutena, nibete esaten dut, zure semea da, kontatzen dizuna, ez da gezurra. Denok esaten dugu, nire horre esan badit ez da gezurra, baina ez da egia ere. Esan ere, bera kontatzen duz, bizitzen duen moduan. Eta horregatik nik uste horrekoan egon jarren una adibidea, nibeti jartzen dut adibide bat. Hori, 4 urteko hor bat, bat zegoen kastola batean, gela batean, hor batean beti jotzen zuna neskatxa bat. Eta neskatxa horren gurasoak zeuden honea ino. Beti protestaka, andreinoaren gana, eske, klaro, gure alaba jazdu nahi jun ikastolara, gaur horre jotzen du, ez dakizer. Eta ja egun batean etorri ziren, esan, atzo ja jozun pilo bat, gure alaba ja ez zuen nahi gaur etorri ikastolara, ez dago eskubiderik. Eta esan ziren, eske atzo mutil hori ez zen etorri ikastolara. Eta zer gertatzen zen, neska horrek kontatzen ziren beraien gurasoei gauza bat sortzen zuen emozia handia beraien gurasoengan, bere gurasoengan. Eta neska horrek nahi zuen hori. Seguruena zer gertatzen zen, imaginatu, atera eta gaur jona, venga, zer den duzu meriendatzeko, eta gizer, venga, eta jasotzen zuen kristona.
neska ez zuen gezurra esaten, neska ez zuen hori, adin horietan gustatzen zaio hori. Osak ez da gezurra, ezin dugu ere ikusi helduaren ikuspegitik. Neska horrek ematen ziren bere gurasoei gainera agian ere nahi zutena gurasoiek, zeo zergatik ere, bueno, pues gustatzen zitzaiek, hori, saltzen ziren horretan. Orduan, pues zirkulo bizioso bat. Neska ematen ziren hori, bereek ematen zioten beste hori, eta neska mantentzen zuen hori. Baina, gezurra, ez da gezurra, funtzionatzen zuten horregatik kontuz, nun sartzen zareten. Heldu bestera mantendu behar gara objektibotasun hortan, distantzia pixkat hartu, ez sartu horraren emozioenpean, ez sinistu. Orduan ezin espiratu horra, zentzu hortan ezin zara filatu, ez dira filagarriak. Baina ez dira filagarriak zentzu hortan, pentsamendu magikoan daude, emozioenpean, horregatik ez dira filagarriak zentzu hortan, ulertu behar ditu horrela. Pues hori, kontatuko dizutena, bai, ez. Beste adibidea jartzen dena da, borobil batean daudenean, irurteko aurrak, edo aurteko aurrak kontatzen, zer egin handein, eta zer egin duzu, nola etorri zara ikastola. Ari aita tamarekin kotxeak, nik ikusi txakur bat. Ikusi duzu txakur bat? Esaten dio, hola, handein, eta nolakoa zen, eta urrengo guztiek kontatzen dute txakur bat ikusi dutela. Nahi dutelako erantzun emozional hori, begirada hori. Kontatzen baduzu aitarekin etorri zarela, esan duzu, bale. Kontatzen duzu txakurrarena eta pues txakurrarena. Bakarrik kontuan hartu hori. Ez dut esaten gezurrak esan dituztenik edo hori, baizik eta, mugitzen dira horretan. 6-7 urtetan, hasten dira gehiago kontatzen gertatzen dana, baina beraiek ere, hasten dira ere konturatzen, dena ere ez dara kontatu behar. Ez dakizer, hori, badakiterako ondorioak daudela, ez dakizer, eta batzera esan dugu, kontatzen bat diota, nire amari, kontatuko dion, baina bakarri zati bat. Ez dio kontatuko nire lehenengo egin dudala, kontatzen dute bakarrik egarren zatia. Eta, egin dizu hori, bai, mira, baina ez dute kontatzen bestea. Segun zerantzuna jaso dituzten ere bai, pues claro, esan, ui, gai hau ezin da tratatu nire amarekin, nire etarekin, baina hori beti gertatuko da zerzerekin, ez da larria. Komunikazio perfektua ez da existituko inoiz, beti egongo dira zurotxoak eta gauzatxoak. Importantea da mantendu familia bezala nahiko ondo egotea, gustora egotea orokorrean, neiztenka zerre, neiztenka dago bronka bat, neiztenka dago zerbait. Baina orokorrean ikusten badu gure bizitaz, gustora gaude, orokorrean momentu gozoak ditugu. Neiztenka blokeatzen gara pixkat ez dakit, azkarekin, parkean, ez dakit. Ez da izan behar, giro orokorra ez da izan behar aserrearena, bizkarrak eta hori familia bezala egotea aserre, hori ez da izan behar orokorra, sensazio hori, beti berdin, batzen ez, hor bat, beti bronka, jaisten zen autobusean zijoan, jaisten zen autobusetik, eta lehenengo osa ja, jotzen zen beldurre zen, lehenengo osa merienda ja, bronka, ez ditzen gustatzen, ez da merienda bat ere, eta jama, beldurrez, hori behin eta berriro, pena da, netzat da pena familia bezala, ez behin eta berriro gertatzea hori. Noiztenka? Bai. Ez dakit, aurrari gertatu zaio ez dakizen ikastolan eta bideratzen du zurekin. Ez du nahi, etortzen da, zer, edo, Andre, bezu igual egun horretan ere jarri zara pixkat, eta egun horretan, pues, bum, dena afuera, ez? Baina, hori noiztenka, pues, bai, gertatuko da. Hori errepikatzen bada behin eta berriro, pues, hor da, ja, pentsatu behar dugunean, zerbait aldatu behar dugula. Zer gertatzen da izegu, zerbait aldatu behar dugu. Horban hasi gara pentsatzen nun aldatu zein da gu gara, urduri gaude gu, gure bizitzan zer gertatzen ari da, eta saiatu moldatzen hori ez gertatzeko hain beste. Ez benka beti gertatuko da, horrek eski gertatu behar da. Horrek nola da jokatu beharte gurekin. Zertarako bereizteko. Gu bai, beraiek ez. Saiatu behar dira, lortzen gehiago, eta gu esan behar dugu gehiago ez, gaur. Ez du batean agian bai, hori ez. Eta beraiek, beraiek saiatzen dira. Beraien lana da, saiatzen dira. Eta gurea da, ematea egokia dena, esatea ez denean egokia, eta, nola da horreka hortan. Eta hor dago komunikazioa, aurregin egoerei. Azkeneko gaien ezin, gertaleik igual ikastolan lagunekin eraten izkar
afirmazioko ziren dio etxien horrentia. Bai, lideratzea etxean, eta batzutan ez dakizu zergatik, eta igual ez dizute kontatuko, karo hori da beste elementu importante bat, batzutan aurrek ez dakite ere gertatzen zaiena oso argi. Orduan, karo, adin hauetan, horretik espresatzen dute emozionalki edo egiten. Orduan, esan beharrean, gaur eukidet, ikastolan, arazo bat, eta gizer, egiten dutena da, amorru hori bota, ez, eta karo, zu, aitan ama bezala ez dakizu, eta gainera dakizu nola bideratu hori. Horretik batzuan esan, gaur zaude aserre, hitza jartzea, interesgarria da, aserre etorri zaren. Zer gertatu zaizu, ez badu nahi kontatu, baina oso aserre zaude. Ez da, eutxi sentimendu horri. Baina egiten dute, eta guk egiten dugu beraiekin. Batzutan, ez, bideratu, inkonstienteki, pentsatzen dugu ez, baina, egiten dute. Eta horregatik, alakoetan ez da inbeste, badago galdera bat zaila dana adina hauetan, eta batez ere 5, 6, 5, 6 urtekoekin, eta da zergatik. Ja, 7-8 urtekoekin, bueno, ja, badute tresna erantzuteko zergatik horri. Baina 3, 4, 5 urtekin, zergatik galdera da oso teorikoa, da gehiago zer gertatu zaizu. Zergatik jo duzu, 3 urteko hor batek, ez daki erantzuten horri. Baina, ja 6 urtetatik horrela, posible dute, ja pentsatzen dute pixkat, zergatik. Baina, erantzuna ez da izango ere zergatikola oso teorikoa. Horregatik ere, zaila da batzutan, hitz egitea aurrekin, zen gau, beraiek dute beste pentsamendu mota. Baina, aktuatzen dute gertatzen zaiena. Hori, aserrenago, eta gau. Eta gero, hau ere interesgarria da dokumentatu, batzutan aurrek bilatzen dute zigorra. Hau ere interesgarria da, hau da, ni nago gaizki, sentitzen dut, agian gertatu zaidana, zen hau txikie pentsatzen dute beti beraiek eragiten dutela gertatzen dana. Nire lagunekin gertatu bazai zerbait txarreta hori da ni gaiztoa naizelako. Halako sentimendua dituzte. Eta ni gaiztoa banaiz, zigorra merezi dut. Orduan nola da, inkonsienteki, joten dira etxera eta bilatzen dute gurasoen aldetik zigorra. Horrela ja borobildu egiten da, jazta. Gaiztoa naiz, zigortu egin naute, jazta, dena badago bere lekuan. Halako konpresioa gara gizakiok, hor da, sentitzen bada gaiztoa, lortu behar du zigorra. Eta lortzen badu zigorra, jazta, borobildu da. Baina horrela gara, esan edez, hola da. Hori gertatzen da, hau gertatzen da, edozen horrari gertadakioke, baina gero ja hor batzuk estremuan daudenak, hor bat, historia latza, eukiduna, eta ez dakit, adibidez, gaizki tratatzen dituzten aurrak, txikitan eta bar, berez bizipena da, gaizki tratatu banaute, da gaiztoa naizelako, ez dudalako merezi maitasuna. Da terrible, baina gainera, gaizki tratatzen duzu ume bat, eta gainera bera sentituko da responsable, izango da ni naiz eragin dudana, helduek gaizki tratatzea. Horregatik ez naute zaindu, nik ez dut merezi. Horregatik aurroiek, bere bizitza, bere dinamika da, gaizki portatzea, zigorra jasotzeko. Eta horregatik, estremo horretan dauden horri lagundu behar zaila aldatzen hori. Eta, beraien bizipena da, ni gaiztoa naiz, zigortzen naute. Horregatik behin eta berriro gaizki portatzen dira, zigorra jasotzeko eta horrela bizitza borobitzen da. Eta dinamika ja okerra, Baina nau, maila txiki hortan, gerta daiteken ez deka. Horra egun horretan, gaizki nago, ni naiz, venga, eta ja, zigortu, negar pilo bat egin, eta batzutan da, negar handi batekin lasetzen dira aurrak. Daude hor, kaiago bronka bat jaso, eta gero batean, jazta, pasatzaile, behar zuten, deskargatu behar zuten, eta horretarako behar zuten enfrentatu, norbaitekin, aurkitu hori, eta horri esker esan, zin justu, negarra, eta ja, juten da emozioa. Jazta, eta kau, txikiak ez diagu bezala. Zu bai, aita edamata gelditzen dana hor, ze bronka auki dugun, eta gu juten gara hobera gaizki, eta bera ja, tan fresko, ez? Pues hola da.
Pues listo, bai, pues venga, ala, beste bat arte. Vale,